Eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Miren Elgarrezta, Emakundeko zuzendaria. Kaixo, Miren? Egunon guztioi. Hasteko 9 hilabete daramatzazu Emakundeko zuzendari bezala, nola joan da? Joan da eta benetan intentsua izan da. Lana hundilarekin eta aukera izan dudet baita ere barne lana ezagutzeko eta zentzu horretan lana hundia dagoela, ikusten ez dena eta beharrezkoa dena. Aurkitu naiz, nolabait baita ere nik uste dut bidegurutze batean, lege berria onartu berri zela, eta lege berriak nolabait ekartzen ditu esparru berri batzuk bai, eta baita ere ezagunak ziren esparru batzuetan ere nolabait modu intentsitate handiago batean baita ere lan egiteko eskaera. Eta zentzu horretan aurkitu nintzen adibidez erakunden arteko daukagun 3. erakunden arteko akordioa, mahai zabala da, erakunde guztiak eta bertan gaude, eta nolabait indarkeri matxistari aurre egiteko arreta berezi bat eskaini egiten zaion mahai horretan, batez ere koordinazio lanean, eta hor lehenengo erronka bati eta aurre egiteko erantzun genio 3. akordio horri ez. Baita ere sentsibilizazioaren alorrean azaroaren 25-eko hortxe atarin aurkitu nintzen, eta horretan gizonen inplikazioa eskatzen genuen modu berezi batean, eta besteak beste baitaren ikuste dut trago mingotz bat eta izan dudala baitare, indarkeri matxistaren horretan eta maiatza hilabete beltz bat horren aurrean aurkitu nintzen, 2 erailketarekin, gainea oso denbora gutxi baten 2 gertatu ziela, eta horri ere aurre egiteko tokatu zait ere bai. Gainera, hauteskunde atarian gaude, eskubide sozialak daude kolokan, jokoan, eta besteak beste alderdi ultraeskuindarrak indarkeri matxista ukatzen du. Eta hauteskundeen emaitzen eta Madrilgo gobernuaren eraketaren arabera emakumeen eskubideak kolokan egon daitezke. Bai, eta nolabait agerian gelditzen dela, azkeneko urte hauetan lortu izan diren, eman izan diren urratsak, nolabait errotu egin behar ditugula eta sustraitu egin behar dugula ondo gure gizartean. Hala eta guztiz ere, benetan, nik gure gizartean benetan konfiantza handia dut. Nik uste dut emandako urratsak azken urte hauetan egiturazko urratsak izan direla, beraz nekez horrelako mezuek eta modu batean ezpadare lortuko dute momentu honetan gure herrian daukagun ikuspegi feminista kolokan jartzeko. Baina beti ere adi egon behar eta erne mantendu egin behar gara. Adi eta erne mantendu behar orduan, eta gainera indarkeria matxista ukatzeak nola eragiten dio gizarteari? Dudarik gabe zalantzak pizteko eta eragina auki dezakete ez. Horrexegatik nik uste dut oso importantea da jarraitzea orain arte emandako edo jarraitu egin behar dugu orain arteko bide horrekin, eta gure nolabait estrategiaren barruan badago gizon eta emakumeen artean dauden ezberdintasunei edo eragitea. Horri ikusten dugu zentzu horretan eta eragiteko modurik eta politikak diseinatzeko aukera baldin badago, indarkeri matxistari ere aurre egiteko aukera izango dugula. San Ferminetan gainera 15 eraso matxista egon dira poliziaren arabera, mugimendu feministak 20 baino gehiago izan direla adierazi du, baina landare zinbak asko dira lar, ezta? Bat izan dare lar izango zen. Baina esan beharra daukagu, ez dela ezoiko kontu bat, aspaldiko kontu bada, eta benetan kopuruak harridura handia eragiten du eta eragin egin behar du noski.
baina zentzu horretan, lehen esan dudan bezala, jarraitu behar dugula lanean, eta batez ere nolabait heziketa lan bat egiten, balioetan, gure giza balioetan ere oinarritutako lan batean. Beraz, jarraitu egin behar dugula, jakin badakigu lan horren bidean eta gure helburua da gure gizartean zero tolerantzia lortzea eta gizarteak berak nolabait gaitzespen irmo bat edo adieraztea. San Ferminez gain, Euskal Herriko jaiak aipatuta, erasoak orokorrean 30 urte baino gutxiagokoek jasaten dituzte eta hainbatetan gainera adingabeak dira. Bai, eta horretan ere gure arreta berezia jarri egin behar dugu. Ez ordea gazteengan edo ardura guzti hori jartzea, nik uste dut oso importantea dela jarraitzea balioen heziketa horretan, eta emakundek aspaldi hainbat programak eta gauzatu izan ditu eta garatzen ditu besteak beste, beldur barik jaietan edo nahiko programak eta nolabait balioetan oinarritzen den heziketa bat edo koedukazioa deitzen den nolabait estrategia bat hezkuntza alorrean ere garatzeko. Eta nik uste etortxe jarri behar degula baita ere gure itxaropena, dudarik gabe belaunaldi berrietan ikuspegi feminista hori baita ere txertatuta egon dadin. Eraso matxistak, sexistak ere baditugu eta gainera gazteen 80% dio festa giroan noizbait erasotua izan dela. Eraso matxistaren baitan, ondo ezagutzen dugu, eraso matxistaren baitan dagoen eraso bat genero indarkeria, hau da bikote eta ezoiko bikotean eta gertatzen dena, ez? Baina mota gehiago egon badaude, besteak beste, sexu askatasunaren kontrako, nolabait erasoa. Eta hor ikusten da nabarmen igoera bat egon dela, baina batez ere egiten den irakurketa belaunaldi berrik benetan ez dutela onartzen eta nolabait bizitzen duten eraso guzti hauek eta espazio publikora eramateko nolabait edo grina erakusten dute, neurri batean egiturazko hainbat errekurso eta zerbitzuak martxan jarrita daudelako eta nolabait konfiantza badaukate horrelako salaketak jartzeko. Eta zentzu horretan ikusten da salaketaren igoera. Udan gaude dagoeneko eta jaietan eraso matxistak prebenitzeko formakuntza jaso dute udalek, emakundek eta eudelek antolatuta. Bai, eta hori baita nolabait gogorarazteko, ez? Jai giroan gertatzen direla, erasoak gertatzen direla, eta hori ez da gaurko kontu bat, aspaldiko kontu bada, eta nolabait bat egite alde, egin dugu alako, 3 saio egin ditugu, tailerrak, baita ere kontzeptualki edo eraso sexualak eta zenolako oinarrian izaten diran eta kontzeptualki ondo ezagutzeko eta batez ere nolabait prebentzio alorrean indartzea aldera, ez? Ezagutzea herri bakoitzean zenolako neurriak jartzen dituzten eta hobeto ezautzeko indarkeri sexuala zenolako ondoriok ekartzen ditun, batez ere emakume biktimei ahalik eta arreta hobekien eskaintzeko. Gainera, erasotzaileak erdigunean jarri behar direla entzun zaitut, ezta? Nik ez dakit horrela, ez dakit ze testu inguruan, ez zait gustatzen. Erdigunean nik uste dut jarri behar den eragilea edo pertsona emakume biktima da, ez? Hori garbi daukat, baina oso importantea da baitaren nolabait interpelazio bat edo egitea edo gizonei eta horretan oinarrituta egonda pasaden azaroaren 25ean emakundek eta erakundearekin batera, diputazioak eta udelekin batera, zuzendu zen kanpaina. Eta kanpaina horretan mezu positibo bat bazegoen. Eta zen gizon gehiengo bati zuzenduta, nolabait beraiek izateko,
gizon erasotzaileei euren jarrerak eta nolabait gaitzespena erakusteko eta kontran jartzeko. Orduan, zentzu horretan gizonei zuzendu egin behar diegu mezuak nolabait beraiek neutralizatzeko erasotzaileak dituzten jarrera desegokiak eta gaitzespen irmo bat behar dutenak. 2022an gainera, zalatutako eraso matxistak 2021an, baino 15% gehiago izan ziren. Zer-nolako irakurketa egin daiteke horren inguruan? Irakurketa egiten dugun irakurketa dela, emakumeak salatzeko konfiantza gehiago dutela. Eta salaketak baitira igo egin direnak. Baina jakin badakigu salaketaren azpian eraso kopurua handia dela. Zentzu horretan, kopuruak Euskadin nabarmenak dira. Urtero, 5.000 emakume hartatuak izaten dira eraso matxistangatik. Oso kopuru esanguratsua da, eta nik uste dut horretan badaukagula zeregina eta bidea luzea daukagu. Emakunderen beka baten arabera, 75 urtetik gorako 4 emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du bizitzan zehar. Ikusezinak dira emakume hauek? Edo gutxi. Hitzein izan dugu horretaz gutxi. Naiz eta emakundek urte batzuk eta badira kolektibo honi behintzat arreta jartzeko eskaera edo behintzat bere programaren barruan edo kontuan hartzeko eskaera izan duena. Hain zuzen ere, 2020an da 2021eko kanpainak, nolabait emakume kolektibo hau erdigunean jarrita, biztaratu nahi izan genuen beraien ezaugarriak eta baitaren nola bizi duten indarkeria. Nik uste dut faktore batzuk nolabait ondo definitzen dutela kolektibo hau, hain zuzen ere, 75 urtetik gorako emakume kolektibo handia da, baina neurri handi baten, porzentai handi batek eta ez du ezagutu independentzia ekonomikorik, nolabait gizonaren edo ekonomiaren menpe egon izan direnak, zaintza ekintza guztia bere gain hartua, bai umeentzat eskainitako zaintza eta baitare adineko pertsonen zaintza ere, baitare normalizatu izan duten hainbat jarrera violentuak, psikologikoak, zein ahozko violentziare bait, eta bere ingurua ere nahiko normalizatua izan duten violentzia. Horregatik oso importantea da biztaratzea, honetaz baita ere hitz egitea, eta horretan emakundek ere tresna batzuk eta prestatu izan ditu, batez ere profesionalei zuzenduta, hobeto nolabait identifikatzeko mota honetako violentzia. Bestalde, hainbat faktorek dute eragina osasunean, hala nola, zaintza lanen desoreka izateak, guraso bakarreko familiak gehienak emakumeak osatzeak, andreen artean langabezi tasa handiagoa izateak, eta emakumeen aurkako indarkeria matxistak. Horiek dira baita ere emakundek bultzatu izan duen beka horretan gerian gelditzen diran ezaugarriak. Eta ezagutza da, hori da, nolabait ezagutza horri atera behar diogu etekina, olako erasoak eta gertatzen diren une bakoitzean eragile guztik ondo prestatuak eta egoteko. Emakunderen beste ikerketa baten inguruan galdetuko dizut, ikerketa batek dio, talde lanetan emakumeak eskutuko lanez adoratzen direla eta gizonak lan publiko ez. Hori beste beka baten bitartez ateratako ondoriotako bada, hain zuzen ere, hezkuntza mailan, zenolako jarrerak, hezkuntza lorrean, esparru horretan, neskak eta mutikoak erakusten duten jarrera, eta horixe agerian gelditu zen, Eta izaten dira, ezaugarri batzuk baita ere, bizitza ziklo osoan sarritan, eutsi egiten direnak, eta nolabait, aurkitzen da olako ezaugarrietan hainbat bizitza profesionalean ere
emakumek eta gizonek erakusten duten ezaugarriak, ez? Eta, kasu honetan neskatoengan auki dezaken eragina izan liteke lidergo postuetara iristeko baita ere oztopo bat, ez? Horregatik, identifikatze honekin, hainbat ekintzak martxan jarri beharko lirateke, horri aurre egiteko, konfiantza gehiago areagotzeko neskatoengan, eta baita ere, rol eta estereotipoetan aurkitzen diren ezberdintasun horietan, hezkuntza alorrean, familiaren alorrean, hobeto garatzeko. Bestalde miren, Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako greba orokor feministara deitu du, eta zaintza lanak jarri ditu erdigunean, Emakundek ez du grebara deitzen, baina hori bai, zaintza lanak biztaratzearen alde egiten du, ezta? Biztaratzearen alde soilik ez, nik uste dut zaintza bada momentu honetan politika gintzan eta erdigunean dagoen gai bat. Esango nuke baita ere, berdintasun politiketan, erderaz esaten den la piedra de toque, ez? Eta izugarri eragina duelako berdintasun politika guzti horietan eraginkortasuna lortzeko. Horregatik zaintza benetan berebiziko garrantzia du, biztaratzea soilik ez, baita ere grebara atxikituko diren emakume guzti horien akonpainamendua izango dutela Emakundetik. Eta zaintzaz, 2022an besteak beste, aurrak zaintzeko eszedentzien 70% baino gehiago emakumeek hartzen dutela adierazi zuen Emakunderen ikerketa batek, eta horrez gain, batez besteko soldata arrakala 6.000 euro baino gehiagokoa da. Eta hori ere ez da gauza berri bat, aspaldiko kontua da, naiz eta apurka, zenbaki horiek beruntzkoan eta kokatzen hasita daudela, eta zentzu horretan mezu positiboa adierazi behar dugula, baina zeregina itzelezkoa da. Bi eremuetan, eta zaintza ere, zaintzak zerikusirik handia du bi gaietan. 6.000 euroko soldata arrakala handia da, eta porzentaia, zikeran jetxi eginda gutxi gora bera 5 puntuetan. Erronka zein da? Horretan lanean jarraitzea eta alik eta txikien izatea arrakal hori desagertu arte. Gainera, beste behin ere, Emakunde Irungo alarde mistoari babesa eman dio, eta gainera positibotzat jo du, ezta? Zalantzarik gabe benetan, nire lehenengo esperientzia izan zen, Irungo alardean, eta baita ere, alarde mistok andra gizona osaturiko alardeak eskatzen, historikoki eskatu izan duena alkatea balkoira iriste harrera egiteko lortu zen, eta benetan positibotzat jotzen dugu. Eta, iruditzen zait baita ere irudia, oso gazten irudia, nabarmentzen zen, eta hor biztaratzen dena nik uste dut indartsu datorrela belaunaldi berri hori, eta iruditzen zait jauzi positibo bat izango dela, espero deu, garaiz eta alik eta azkarren. Bestetik, Emakundek eta Lan Harremanen Kontseiluak lankidetza hitzarmen bat sinatu du, enpresetan berdintasun planak negoziatzen dituzten batzordei laguntza eta aholkularitza emateko, ezta. Zeintzuk dira enpresa horietan zailtasunik handienak berdintasun plan horiek negoziatzeko? Hitzarmena sinatua dago batez ere berdintasun plangintzak enpresetan eta areagotzeko, handitzeko 1.400 enpresatatik, 50 langilez gorako enpresen artean eta erdi pasatxo berdintasun planak eta erregistratzeko aukera izan dute, baina badago zailtasun handia bat nolabait berdintasun planak erregistratzeko orduan, negoziazio kolektibo bat ere badago sindikatuekin, eta beraien eskaera izan da, genero ikuspegia ondo identifikatzeko eta benetan baloratzeko, horren beharraren aurrean ikuste zuten, halako esperientzia piloto bat martxan jarri behar genuela, eta horretan, Emakunde bide lagun jarri da, zentzu horretan, esperientzia pilotaje hori
garatzeko, eta ikaspen horiek, bai genero ikuspegia txertatzeko, eta baitare negoziazio kolektiboan eta oinarri horretan eta zeintzu diren gakoak ezagutzeko, eta ikaspen horiek lortzeko baliagarriak izango dira bi alderentzat. Martxoaren 8 eta azaroaren 25 jaiegun bilakatzeko aukera baztertuta, 2024ko azaroaren 5 jaiegun izatea proposatu duzue. Proposamena hortxe dago, ez da gure eskumena, guk ezin dugu erabaki hori hartu, baina nik uste dut benetan emakundek hartu zuen ardura, horretan gogoeta bat egiteko, modu sakonean, eta horretan aholku batzordeak ere parte hartu izan zuen, aholku batzordea osatuta dago ordezkaritza zabal, emakume elkarteko ordezkaritza zabal batekin, eta denok lan egin ondoren, data hori ezarri zen, baina eskumena ez dago guregan eta erabakia ez dago gure eskun. Ikusiko dugu orduan zer gertatzen den azaroaren 5ko jaiegun horrekin, eskerrik asko Miren Elgarrezta, emakundeko zuzendaria gurekin izateagatik. Mila esker zuei, beste bat arte.